Beraz, arduraz aritu behar da, eta guretzat ulergaitza da, nola ez dagoen komunikazio gehiagorik bi gobernuen artean. Ez bakarrik gatazka politikoan, ez bakarrik egoera ekonomikoan, kultura arloan ere beharrezkoa da elkarlana. Esate baterako. Oraindik ez da posible ETV euskaraz ikustea Nafarroan, zailtasunak daude, eta hori ez da ulertzen. Posiblea da CNN ikustea eta ez da posible ETV euskaraz ikustea Nafarroan. Bi gobernuak elkarri errua leporatu beharrean, egin beharko luketena da elkarren artean bilatu duten bidea. Eta bilatu modua euskarazko telebistak ikusi ahal izateko Nafarrako lurraldean. ETV ikusteko saiakerak zigortu izan dira, eta hori egin ordez, egin behar dena da arduraz jokatu, akordioak bilatu, eta azkenean gauzatu ikusi ahal izatea euskarazko telebista. Horrek gure gazteengan batez ere daukan eragin larriagatik.